Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz antsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jauna, jainko guzti alduna. Bataioaren uren bidez, betire ereko bizirako jaioarazi gaituzu. Eta zuk eman nahi izan diguzu, bizi ilezkor hori. Ez kendu bada gure mundu hontan, zure betiereko ondasun horiek lortzeko. Aukera Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko terrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan Paulo Darbera joan zen, eta gero Listrara, bazenan Timoteo izeneko ikasle bat. Aita greziarra zuen, ama berriz judutar kristaua. Aitormen ona egiten zion Listrako eta Ikonioko senideek. Paulok berekin eraman nahi izan zuen, eta erdaindu egin zuen, alde haietako judutarrengatik, guztiak bazekiten eta aita gentila zuela. Herriz zebiltzala, apostoluek eta arduradunek Jerusalenen hartutako erabakien berri ematen zuten, eta gorde zitzatela eskatzen. Horrela fedean sendotzen zihoazen elkarteak, eta jende zugaritzen egunetik egunera. Espiritu Santuak hitza hasian zabaltzen galerazi zielako, Misiako mugara iritsi zenean, Bitiniara joan nahian zebiltzan, baina Jesusen espirituak ez zien utzi, eta Misian sartu gabe Troadera jaitsi ziren. Paulok ikuskari bat izan zuen gabez, Mazedoniako gizon bat zeukan aurrean otoizka, zatoz Mazedoniara, eta lagun ezaiguzu. Berehala Mazedoniara joan nahien hasi ginen, ziur bai geunden jangoikoak dei egiten zigula, hangoei berri ona hots egiteko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak, egin alaitxu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintzat zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek onela esan zien bere ikaslei, munduak gorrotatzen bazaituzten, jakizue, zuek baino lehen gorrotatu ninduela ni. Zuek mundutarrak bazinate, maiteko luke munduak berea. Zuek ez izan ordea mundutarrak. Nik aukeratuak baizik eta mundutik atereak, eta horregatik gorroto zaituzte munduak. Euki gogoan nik esan dizuena, morroia ez da nagusia baino gehiago, neri eraso badidate, zuei ere erasoko dizuete. Nere hitza hartu badute, zuena ere hartuko dute, eta hori guztian ere izenarengatik egingo dizuete. Ez baitute ezagutzen, ni bidali nauena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek eskatzen digu, ez gaitezela mundutarrak edo mundanoak izan. Honek ez du esan nahi mundua maite behar ez degunik, jangoikoak egindakoa, edo ez dakit estralurtarrak bezala izan behar degunik, eta ez errotuak, sustraituak, bakoitza bere tokin gure gizarteetan olakorik ez digu esan nahi Jesusek. Esan nahi digu gure mentalidadea beti kristaua izan behar dela, eta ez degulaztu behar batez ere betiereko biziko perspektiba hori, eta mundu honek dituen perspektiba horietatik haratago joan behar degula. Hau da, ez gaitezke gelditu bakarra mundu hontako gauzetan, edo mundu hontako fama, edo aintza, edo gloria. Ikusten dugu santu haundik, historian izan du diren santu haundik, nola eman izan duten pauso hori. Esan genezake, Xabierko Frantzisko batek
esate baterako, berak zituen aspirazioak, ez ziren txarrak. Mundu honetan pertsona importante bat izatea, itzal handikoa, jakintsua, segur asko, diruz eta nahiko aberatsa, bere, esan genezake, berak nahi zituen gauza guztik, baino Jangoikoak erakutsi zion bazegola beste zerbait askoz gehiago balio zuena. Eta orduan bere esan genezake mentalidade mundan hori erabat aldatu eta gauza handiak egin zituen benetan. Eta beste santu gehienen bizitzak ikusten baditugu ohartzen gera haien aspirazioak nola aldatzen diran erabat. Bere konbertsioarekin edo pixkeka Jangoikoak emandako graziarekin, baina edozein kasutan ez gelditzea mundu hontako parametroetan bakarra, baizik eta ahaztu gabe, baina beti munduari ere mesede egiteko, mundua maitatuz, gure inguruan ditugunak bertan sentituz, ez halako martzianoak bezala gure ingurukoekin bat ere traturik ez zutenak eta gure herria edo gure gauzak eta mundu hau maite ez degunak. Hori elitzateke kristaua izango Jangoikoak egin duen guztia ona baita. Eta guk horiek denak estimatu behar ditugu, baino ahaztu gabe berak erakutsitako perspektiba hori. Erori gabe mundanidadean, hau da bakar-bakarra mundu hontako gauzak bilatu eta zeruko altxor hori erabat ahaztuta utziz. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia, Kristu zaigu Jesus jauna, Aleluia. Onartu jauna, ontasunez, zure herriak egiten dizkizun eskaintzak, zure babespean Paskoako doaiak gorde eta betiereko zoriona lor dezan Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu Jangoiko alguztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta birjinagandik jaioa, berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere, zure ospeta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, Osanna, Osanna, zeru goienetan, Osanna, Osanna, zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean, datorrena, Osanna, Osanna, zeru goienetan, Osanna, Osanna, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik,
hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gehituzurako, eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita Jangoiko alguztiurin horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun, gure eita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea den zurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jaunani ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialduna, salbatu dituzunak, etengabe babestu itzazu zure maitasunez. Modu honetan zure semearen heriotzaren bidez salbatuak izan geranok, izan dezagula bere pizturaren poza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, Jainko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jangoikoari. Guazen, guazen guztiok,
Virginia magana, eskeintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskeintzera bihotzez, loretxo eder bana. Lore mota guztiak lurraren gainean, zure antzeko dira edertasunean, edertasunean. Goazen guztiok Virginia magana, eskeintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskeintzera bihotzez, loretxo eder bana.